Fase 0, kirola iten hasteko fasea. Fase 1, dendak pixkanaka irikitzeko fasea. Fase 2, luzea ingo zego hau dana, Baina nipak izertako gogoa zekaten benetan, eramateko txerrikei hauek utzi eta kafetei batean lasai kafesne bat hartzekoa. Koarrilakoakin kale nagusian pote bat lasai hartzekoa. Eta apirilan ospatzeko lagatxon ospakizun guzti horiek, parrilanendako arrai arratekin ospatzekoa. Konfinamentuan nintxeu bai, WhatsApp, Skype, Jitsi eta alakoak, baina ik baldakik apirilan zenba gauza lagatxon ospatzeko. Urtebetetziak, kintuak, famili baskaiak, eta gainean 1000 modutak hau ospatzia hori dana. Rodabailua parrilan, pintxo tortilla bat txakolin batekin, kokotxak saltzan, txibila tintan. #hemen sufritzen. Iskira batzu, kaliak, tabernak eta jatetxiak. Hoietxuk gure sare sozialak.